Gaur hemen, Errotxapeako herri mugimenduko kideak elkartu gara urrengo adierazteko. Aurten ere, gure auzoko jaietan hainbat eraso matxista izan dira. Argi eta ozen esan nahi dugu ez dugula inolako erasorik onartuko, eta edozen erasoren aurrean erantzunen dugula. Errotxapeako herri mugimenduak badaki zeintzuk diren bere mugarriak, eta gertatutako erasoen aurrean zein izan behar duen eman beharreko erantzuna. Horregatik gaude hemen. Konpromezua hartu dugu eta lanean jarraituko dugula berresten dugu. Lanean denontzat seguruak diren txoznak lortu arte. Eta lana ez da gurea bakarrik. Auzokideei helarazi nahi diegu guztion betebeharra dela honi erantzutea. Era berean, egun hauetan izan diren jarrera eta komentario arrazistak guztiz gaitzetsi nahi ditugu. Argi dugu arrazakeri instituzionalari eta gainerako arrazakeri forma guztiei eman beharreko erantzuna auzokideon arteko elkarlaguntzatik abiatuko dela, eta ez ezberdinkerian eta eredu sistemiko arrazista betikotzen duten begiradetatik. Bukatzeko berriz ere errepikatuko dugu. Zu, matxirulo, baboso, akosatzaile, maltratatzaile, bortxatzaile, manipulatzaile, erasotzaile, besteon askatasuna urratzen duzun hori. Ez ara ongi etorria. Jarrai dezagun borroka feminista auspotzen. Gora jai parekide herrikoi parte hartzaile feminista eta euskaldunak. Gora! Gora!